Juanra Ordizian jaio zen 1952ko irailaren 18an. Garai hartako gazte askok bezala, bere ama hizkuntza galdu zuen, eta bizitza osoan bere hizkuntza berreskuratzeko lanean ibiltzeaz gain, frankismo garaian bizitzea egokitu zitzaion. Eta bizi zen egoerarekin konforme ez, eta aurre egitea erabaki zuen. Autu hori izan zen lehenengo, 1973an exiliora eraman zuena. Ondoren, Estatu frantseseko gobernuak Cabo Verdera deportatu zuen 1986an, eta bertan hil zen 1989ko abuztuaren 10ean. Batzuk, istripu hitza erabili zuten gertatutakoa definitzeko, eta bai, Juanra itota hil zen Cabo Verdeko itsasoan, istripua izan zen. Baina Cabo Verden Euskal Herritik 3.556 kilometrora heriotza aurkitzea, ez zen istripu bat izan. Erabaki politiko errepresiboaren eragina baizik. Eta hori Felipe Gonzálezek zuzendu zuen oldarraldiaren baitan kokatu behar da. Non eguneroko ogia zen deportazioa, estradizioa, entrega eta galen erasoaldia. Ekitaldi hau aurkezteko atera den kartelean agertzen den bezala, epaiketarik gabeko zigor amaigabea da, inposatutako zigor amaigabea da deportazioa. Inolako oinarri legal edo juridikorik gabe inposatutako kondena. Akusaziorik gabe, defentsarako eskubiderik gabe inposatutako kondena. Juanraren bizitzaren zertzelada hauek osatzeko, jarraian bere bizitza laburbiltzen duen bideoa ikustera gonbidatzen zaituztegu. Alabea ez da, inun bai naiz sotu, usta eta haritza, nasai dauden herri batean, zorteak nau kokatu. Ibai baten ogean, egin ditu lehen urratsak, alizpe batean, mondatu lehen ametsak, bierroen burua, ez nau ez iksilarazi, herriaren megarosak. Batzuek diote, inongoak dirala, han izan edo hemen, berdin zaiotela, ikerezein nahiko nuke, inongo banitza, lasai nitazken ere, gogo eta bizitza. Eretzat mundua, hemen dauka hastapena, eta nahi nuke ezagutzen baurena. Konprenirezake, menperaturik dagoena, hemen hasten baita dena. Ez dunik sekula neure sorrekua hautatu, ala behar ez da, inun bai naiz sortu, usta eta haritza, lasai dauden herri batean, zorteak nau,
Jendarte osoaren memoria eraikitzeko eskubidearen aurrean, errelatoaren gatazka da batzuk inposatu nahi dutena. Garaile eta garaituen eskema oinarri hartuta, beraien burua garaietzat dutenek beraien egia inposatu nahi dute, eta memoria inposizioaren tresna bihurtu nahi dute. Gure helburua ordea, Euskal Herrian elkarbizitza eta bizikidetza iraunkor eta osasuntsu bat eraikitzea da. Eta horretarako, ezinbestekoa da, biktima guztien aitortza, errekonozimendua eta erreparazioa. Hori gabe, ezin izango baitugu herri gisa aurrera egin. Memoria beharrezkoa delako, eta memoria hori eraikitzeko dugun eskubidea aldarrikatuz eta erabiliz gaude gaur hemen. Jarraian, Igor Eguren bertsolaria gonbidatu nahiko nuke holtza honetara. Apurka, apurka, bainari gera, naiz beti gabiltzan mugan, kontatu nahian zer gertatu den, barne biltzen gaitun gudan. Ieslariak beti izan du, erbestea hortzi mugan. Epaigabeko zigorra beti, deportatuek helmugan. Negu gorrian bizi beharra, berdin negun, berdin udan, neurri gabeko eskubideen urraketa nola heldudan. Batzuk etxera ezin itzuli, ta beste batzuek dudan, egin dezagun espedier hori historiaren anzturan. Zenbatetan ikusi ote dugu gure herriko kaleetan irudi hau. Silueta beltzak hor dirau oraindik ere eta urtetan hor egon da. Eta guk silueta beltz hori besterik ez dugu ikusten. Atzean dagoen drama ezkutatuz. Eta zoritxarrez, pixkanaka urten poderioz, silueta beltz horren atzean dagoen pertsonaren aurpegia difuminatzen juten da. Eta beraien familia eta ingurukoen bizitza egoera ezjakintasun putzu batean desagertzen da. Orain, silueta eta putzu beltz horretan ezkutatzen den egoera, zuzenean bizi izan duten bi pertsona gonbidatuko ditugu hona. Bata, exiliatu ohia, eta bestea, presoia, exiliatu ohi baten alaba, eta orain dela gutxi, ikusezinak liburuaren egile den Miren, Azkarate eta Joseba Sarrianandia. Ni jaio nintzenetik aita ieslaria nuen, garai horretan iparraldean, eta ostean 34 urte Kuban igaro dituenak, duela 2 urte itzuli zen, baina nire bizitza osoa 37 urte aita ieslaria izan dut. Eta 37 urte horietan bizitu izan ditudan edo nituen egoera batzuk, arantza bat sortu zidaten nire barruan, ez? Ez da kasualidadea liburuaren tituloa, ikusezinak, orain azaldu den bezala, silueta beltz horrek baduelako izena duen persona bat atzean, eta ondorioz senide batzuk, eta kasu honetan, ni alaba nintzen. Eta bai, beti sentitu izan naiz ikusezin. Haiek baziren, zuek bazineten, erabatean, eta gu ondorioz ere bai. Ordune arantza pertsonal horretatik ikusten nuen ere alde politikoa. Hau da, gutaz etzen sekula hitz egin.
Niretzako, eta beti esaten dut ez da konparatzearren, baina mugarri bat izan zen motxiladunen aurrean plataforma sortu zenean, ez? Preso daudenen seme-alaben plataforma, edo ikusarazi zitunak gizartean arazo hori hortzegoela eta beraien errealidadera egunean ikusarazi zuena. Beharrezkoa, berandu etorri zena, txalotzekoa, baina beste behin ere gu kanpo gelditzen ginen. Iheslari eta deportatuen seme-alabak ez ginen zaku horretan sartzen. Orduan hor hasi nintzen, pentsatzen zerbait egin behar zela, ez nuen inondik inora pentsatzen liburu batean bukatuko zenik, eta horrela hasi nintzen, buruan nuen guztia, zerrendatu eta esan ez, kazetari naizen aldetik, pentsat jaso egingo ditut testigantzaiek. Ni bezalako aur guztien horien testigantza jaso egingo ditut eta gero ikusiko dugu zer gertatzen den. Eta zein izan zen ere sorpresa, zerrenda egin nuenean, nik nuen arantza hori etzela neria bakarrik. Denok genuela. Denok sentitu ginela ikusezin, eta denok geneukala hori barruan, ez? Orduan saiatu nintzen, gure realidadea ez da bat eta bakarra. Zuek egontzarete mundu guztian zer barraiatuta. Cabo Verde, Kuba, Venezuela, Mexiko, herrialde asko. Eta gure realidadeare ez da bat eta bakarra. Batzuk Euskal Herrian jaio gera eta bisitan joan gera, beste batzuk han jaio dira eta han bizitu dira edo gero etorri dira. Beste batzuei, Juan Raren kasuan bezala, aita bertan hiltzaile. Saiatu nintzen, alik eta radiografia zabalena egiten, eta azkenean lortu dut liburu horretan lagin txiki bat, ze 100 edo 1000 izan gaitezke zuen seme-alabak, baina horra azaltzen dira 8-9 familien testigantza. Estilo horretako liburuak normalean testigantzak oso apologetikoak izaten dira, ez? Normalean espero ziteken gurasoen apologia bat egitea. Ostera, zure liburu hori eta zure testigantza bereziki ez da konplazientea aitarekin. Eta esplikatuz nire ustez, kuestionatzekoa da konplazentzia eta apologia hori normalean ikusten dana, ez? Baina, kasu honetan, salbuespena zuzaren, ez? Ez duen konstiente egin, ez? Gauza da, gu baino harroago eta gu baino gehiago gure aitak edo amak ditugu inor maite, bai? Hori argi utzi nahi dut. Baina egoerak behartuta izan ditugu 3.000 edo ezakizan bat kilometroko distantzira. Orduan, gure arteko harremanak, batzuenak estuagoak, beste batzuenak ez hainbeste, eta gero ere, esan nahi dut, ez da erresa izan ere, ez bakarrik ekonomikoki, beste aspektu asko kontuan izan behar da, ez da erresa ere bidaiatzea urtean behin edo urtean bitan. Eta naiz eta horrela izan, liburuan azaltzen den Venezuelako kasua, Aldanatarren kasua bezala, urtero jaten ziren eta hala ere semetako batek esaten du niretzako aita ez ezagun bat zen. Hau da, maitasun eta harrotasun horretatik aparte, guraso bezala ez dira horregon gure egunerokoan. Ez gaituzte ikastolara eraman, ez gaituzte gure futbol, judo, balonzestoko partidoak ikusi, ez digute bronka bota gure lehenengo parrandan mozkorrak iritsi garenean. Azkenean eguneroko horretan, egoerak behartuta, berriro diot, ez dira horregon. Orduan, liburu honetan azaltzen da, barrenetik bakoitzari atera zaiguna. Orduan, ez da bat ere konplazientea. Azkenean utxune hori hor izan dugu, eta hori da kontatu duguna. Eta hori da askori gelditu zaiguna. Gure guraso figura horren utxune hori izan dugula. Beste aspektu askotan bete dena, zorionez, baina hori ez duguna izan. Nik gero holako liburuetan normalean ikusi dut komunikazio problema bat, ez? Normalean
gure idatzi denean, Euskaldunak eta idatzi duen, oso pixkaten dogamikoak izan gara, ez? Komunikazioan normalean, komunikazioan eskema da, beste bati hitz egitea berak ez dakien zerbait, eta bestea suposatzen da diferentea dela, eta horregatik ez dakiela, hori ez da. Normalean guk idatzi dugunean, idatzi dugu geuretzat bezala, ez da. Talde geuk idatzi, idea jakin batzu buruz, eta irakurlea be geure esparrukoa izan, ez da. Eta nire ustez, arazo komunikatibo bat izan dugu Euskal Herrian oso zatituta gaude gizarte bezala, eta ezker abertzela ditu daiteken sektoreak arazo hori izan dut, eta beste arazo berbera, ez da. Geuk idatzi dugu geuretzat. Eta nire ustez hori gainditu beharreko gauza da, eta idatzi behar dira gauzak, gu bezala pentsatzen ez duen jendearentzat haiek informatzeko. Depoez informatuta daude, deno daude pizkat desinformatuta, eta komeni zaigu besteen iritzia ezagutzea, eta eztabaida bat posible izan dadin, ez da. Eta liburu honek lortu du zerbait iristea gure esparrutik, kanpora. Bai, lortu du. Neri gerturatu zait jendea ez dena ideologikoki gu bezala pentsatzen duen horietakoa. Bai azpimarratu nahi dut, euskeraz idazten dugunok badakigula nora arte iristen garen eta zein izan daiteken publikoa. Liburu hau lortuko bazen beste hizkuntzatara zabaltzea, suposatzen dut iritsiko zela ere harik eta jende gehiagora. Hori gure inguruan niri behintzat gerturatu zait, lagun katalanak edo Madrilen dituan lagunak pena handiz ezin dutela irakurri. Orduan, egia da, bai iritsi dela, egia da, Susana Paniseiok idazten duen zatia ere, Susanak egin zuen tesia deportazioaren inguruan, liburu bat du benetan lan handia duen atzean, 10 urteko lana duen atzean, eta deportazioari buruz idatzi den liburu bakarra dela esango nuke hainbeste datu eta hainbeste jende elkarrezkatatuarekin. Eta berari eskatu nion, liburu honetan testuinguru politiko bat emateko, hau da, inoiz ez badu entzun honi buruz hitz egiten, behintzat jakin dezan, ez? Eta Euskal Herriak deportazioa ez du bakarrik azken mende honetan bizitu, baizik eta lehenago ere kondenatua izan dena deportazioa bizitzera. Orduan, Susanak egin duen zatia, iruditzen zait ere, azalpen handia ematen dula eta testigantzei ematen diela testuinguru politiko edo historiko hori. Behin hau esan da, bai argitu behar dut, gure jendea, zuk esaten duzun gure jende horretako asko gerturatu zaizkiala esanez ezer etzekitela guri buruz. Barkamen eske ere jende asko ikusezin izan garelako eta horrela bizitu dutelako haiek ere. Orduan, bai, iritsi da ideologikoki gure ezten jendera, baina nire sorpresa izan da ideologikoki gu bezalakoak diren askorentzako gai hau berria izan dela. Eta hor harritu naiz ni edo hor hartu dut sorpresa nik liburu honekin. Uste hor dago gero gu hitza erabiltzen oso eta gu diferente asko daude eta erabili izan da resistentzia eta urte hauetan gu mota bat, nire ustez Euskal Herriak beti behar izan dut, orain ez dakit lortu beharko genuke pentsatzen dut, gutasun gu idea zabalago bat bintzaten nahi badugu herri moduan antolatu da gizartea sozialki eta guztietan hobetan antolatu, beste gutasun batzuk eraiki behar dira, ez da, eta horretako behar da, memoria konpartitu bat, edo historia konpartitu bat, hemen gure herrian historia inoiz ez da konpartitu, bakoitza bere historia egiten du, eta behar bat dago ez da historia konpartitzeko, eta memoria konpartitzeko, eta
eta gauzak modu ireki batean kriminalizatu gabe hitz egiteko behar bat ez da, baina zailtasun handia daude, periodikoak hartu beharrik ez dago konturatzeko egunero ez da. Eta idea hori da, posible izango litzateke memoriako partitu bat, hemen, burruka armatuaren sasoiko, azkena marketoko, zuen, belaunaldiko umea daude, zu hemen, joi ezen semea dago, Guardia Zibilen semeak egongo dira, eta, herri honetan bizi garenak, bilatu behar dugu, elkarrizketa bat, eta posible ikusten duzu konpartitze hori, historia eta memoriaz normal hitz egiteko aukera ikusten duzu. Denona entzun behar dela, eta orain arte zuk aipatu dituzun batzu hoiena entzun dugu egunero, eta beste batzu ona ez da sekula entzun. Hor dago diferentzian ere ustez. Baina bai, nik beti erabiltzen dut esaldi bera, eta da esaten ez dena ez omen da existitzen. Orduan, esan behar da, gu kontatu behar dugu, gure txikitasunean eta medio askoz ere gutxiagorekin, baina guk gure historia ere kontatu behar dugu, eta noski besteek beraiena ere bai, nahi balin badugu, herri sano bat eta herri libre eta zoriontsu batean bizi da bestiak dioten bezala, baina denona kontutan hartu behar da. Esan bezala batzuenak pixua handiagoa izan du orain arte edo altaboz handiagoak izan ditu gureak baino. Eta, pixkanaka, eta nik bezala egiten ari diren beste lan asko mahai gainean jarrita, memoria eraiki beharko dugu denon artean, baina denona kontatuz eta denona kontutan hartuz. Beste gai diferente bat planteatu behar dizute, nik gogoratzen dut, zeudutu nuen, nire gurasoen belaunaldia ez da. Gerrako umeak, gerra denboran umeak izan ziren, gerra bizi izan zuten oso gazte, zuten gerra egin, gerra jasan egin zuten, eta trauma handi batekin atera ziren handik, ez da. Halako traumarekin ze, gerrazte osoan, 30 urtetan, esen berriz planteatu gai politikoa, ez da. Gure gurasoak, gurasoak ja erabaki zuten onartzea, zegoen sistema, ez zutelako ikusten irtenbiderik, eta egoratzen ez umetan, eta eskatzen zuten, isiltzeko, obeditzeko gauzak, eta gu gerra bizi izan ez genuenez, 70ko hamarkadan batez ere, sortu zen indar askatzaile, irautzaile bat, eta ilusio bat gizartea hobetzeko, eta beste gerra moduko bat zera eta. Nire impresioa da gaur egun berriz gaudela gerra oste bateko kriminalizazio, dana errubaren inguruan antolatuta dago, dena dago, eta berriz alago belaunaldi bat, politikan parte hartzea lotsagarritzat edo ez duena politikan parte hartu nahi, ez duelako onurarik ikusten edo posibilidaderik ikusten gizarte aldatzeko, ez da. Eta igual gure belaunaldiaren ondorioa hori izan da, apolitizazio hau edo zelan ikusten duzu gai hori? Justu nire generazioan edo guk bizitu gonenak zuzenean historia hau guztia, ez ikusten dut ondorengoen gertatzen ari dela, ez justu gure gan. Zuk esatuzun bezala, gure gurasoen erabakien ondorioak bizitu behar izan genituen, hau da, gerra zuzenean parte hartze horren begi txiki batzuk izan ginen gu
gehienak, liburuan azaltzen garen gehienak 80. hamarkadan jaioa gara, eta 80. hamarkada horretan iparraldean justu galen garaiak izan ziren, eta bueno, egun bat bai bestea ez, norbait hiltzen zuten, edo deportazioen garaia zen, edo entregen garaia zen. Orduan gure haurtzaroan bizitu ditugunak haur batek ez lituzke zertan bizitu, baina guk bizitu genituen. Orduan gure mundua edo gure haurtzaroa definitzen dituzte 3. Niretzako liburua idatzi ondoren, niretzako 3 ondorio ditu gure haurtzaroak. Bat da, gezur erraldoi batean bizi ginela, edo 2 bizitza paralelo genituela, hau da, etxean zen gauza bat eta kalean zen beste bat. Gero bestea zen beldurra, orain aipatu dudanagatik, beldurra gure gurasoak hiltzea, beldurra gure gurasoak desagertzea, beldurra gure gurasoak deserrira joan behar izatea, beldurra horrekin egunero. Eta 3. ardatza da tabua zela gaia hitz egitea. Hau da, liburu honetan jaso dituan elkarrizketa guztietan argi gelditu dena da, anai arrebon artean ere ez dugula sekula hitz egin gai honetaz. Orain, badirudi, liburu honekin edo, gure artean arrakala bat iriki dela, posible alizatea honi buruz hitz egiteko aukera edo behintzat askatasuna, eta honek ekarriko ditu, suposatzen dut orain, ikusiko ditugula gure traumak zeintzu diren. Orain arte, nera amak beti esaten du, ez? Pa lo que habéis vivido, bastante normales habéis salido. Eta arrazoi du, baina horrek ez du esan nahi, pues gure barruan ez dugunik traumarik edo izango. Batzuk ja hausnartzen ari garenak, eta beste batzuk kolektiboki osatu beharko ditugunak, gerra osteko aurrak urteetara osatu diren bezala. Hala ere, hasean planteatzen duzun horretatik, berriro diot, gure generazioa ez da izan aktiboki parte hartu ez duena, guztiz kontrakoa esango nuke, gutako asko berriro ere edo preso egon gara, edo iesian egon gara, baina bai ikusten dut desaktibazio hori edo politikatik aldentze hori orain datozen belaunaldi berrietan. 71 deportatu izan dira guztira, eta deportatu hauek munduko herrialde ezberdinetan barreiaturik izan dira. Eta asko gainera, herrialde batetik bestera mugituak izan zirenez, 107 mugimendu baino gehiago burutu ziren. Eta deportatuek egin zituzten kilometroak zenbatuz gero, munduari 12 buelta emango genizkioke, ez da nola nahiko datua. Atzean duzue mapa horretan kokatuta herrialde horiek. Panama, Kuba, Togo, Gabon, Dominikar Errepublika, Ekuador, Venezuela, Cabo Verde, Argelia, Sao Tome. Deportazioak sekulako arrakala ekarri du hainbat eta hainbat euskaldunen bizitzetara. Baina samina areagotu egiten da deportazioan 12 euskaldun hil direla jabetzean. Hoiek ere gaur hemen ezin antzi oraindik ere 5 deportatu daudela gaur egun munduko herrialde ezberdinetan sakabanatuta. Hor 4 jartzen baldin badu ere 5 dira. Urtetan ezagutu dugun silueta eta putzu beltz horren atzean bada izpi bat ere. Bixen eta Garikoitzek lehen pertsonan ezagutu zuten hori, eta orduak betetzeko bizipenak izango dituzte, ziur. Azkenean, ieslari eta deportatuen familiak, ieslari edo maletadun pertsona bihurtzen dira, exilioa edo deportazioa elkarrekin bizi direlako, edo inoiz erabat ixten ez den maletarekin bizi direlako. Juanra gogoratuz antolatu da ekimen hau, baina Bixen eta Garikoitzi gure errekonozimendua eta elkartasunik beroena eskaini nahi diegu. Beraz, igo daitezela mesedez hona, Bixen, Garikoitz eta gainerako senideak, gure berotasun hori jasotzera. Gogoratzen dut artean
Itxasondoan geundela, ama aitari negarrez, korrika etorri zela. Lagun bat hiltzutelako, bera hilbalitz bezela, hain urruti eta hain gertu, zein egoera krudela. Urteek lasaitzen dute memoriaren kordela, Bixentagarik ez dute sekula bizi horrela. Susmoa det gaurkoare berandu iristen dela, baina jaso ezazute musu goxo eta epela. Baina jaso ezazute musu goxo eta epela. Jarraian, agurra eskiniko zaie Juanraren senitartekoei. Agur guztiak dira bereziak, baina gaur, oraindik ere bereziagoa izango da, Juanraren bilobetako batek eskainiko gaitu agurra. Bada garaia, era berean, deportazioaren atzean ezkutatzen dena argitara ekartzeko. Bada garaia egia jakiteko. Bada garaia deportazioarekin bukatzeko. Eta bada garaia preso iheslari eta deportaturik gabeko Euskal Herria eraikitzeko. Orain, ekitaldiari bukaerako bidea eman nahian, exilioa eta deportazioa gertutik ezagutu, gatazkaren sufrimendua oso gertutik bizi eta egiari zorreko kide den Pilar Garaialderi emango diotitza. Gure geografian, hainbat indarkeria egon dira, eta giza eskubideen urraketa eragin dute, mina eta sufrimentu handia. Indarkeriaz baten biktimek dagokien aitortza ofiziala jaso zuten, eta legeak ematen dizkieten eskubideak erabilia ahal izan dituzte. Estatuek eragindako bortxaren biktima gehienontzat ordea, abia puntua oso bestelakoa da. Urte askotako ukapenaren ondoren, egin zikutenaren egia ezartzeko borrokan jarraitzen dugu. Heriotza eta giza eskubideen urraketa bakoitza salbuespenik gabe ofizialki erroldatu, aitortu eta erreparatu dadin. Giza eskubideen urraketa ari garenean, gehienetan poliziaren bortxaren, salbuespenezko espetxe politikaren, eskuin muturraren, gerra zikinaren
edota torturaren biktimei buruz hitz egiten dugu. Izan ere, kasu gehiegitan, bertsio ofizialak eraikitzeak poliziaren ekintza justifikatuz, tortura ukatuz, heriotzak naturaltzat joz, edo hildakoa bere heriotzaren erantzule eginez, benetako krimenak eskutatzeko balio izan du. Ez dira horiek izan ordea, estatuen giza eskubideen urraketa bakarrak. Ezin dugu eskubideen urraketa hitz egin, eufemistikoki deportazioa izeneko figura juridiko alegala aipatu gabe. Zeina, espetxe politika bezalaxe, gatazka politikoaren esparruan, Espainiako gobernuaren eta Frantziako bere homologoaren estrategia errepresiboaren barruan abian jarritako salbuespen neurrietako bat den. Estradizioak lortzeko helburuz improvisatutako deportazio politika hau, neurri kojuntural edo transitorio izaerarekin sortu omen bazuten ere, errealitatea oso bestelakoa izan dute deportatuek. Hamarkadetan zehar, oinarrizko eskubideen egiturazko urraketak pairatu dituzte. Gaur egun, indarrean dirautenak. Salbuespen neurri hau abian jarri zutenetik, 12 deportatu izan dira bizitza galdu dutenak. Egoera edo baldintza ezberdinetan. Gainera, deportazioarekin zuzenezko loturazko egoeran, 2 senidek ere galdu zuten bizitza. Giza eskubideak eta legalitatea, mendekuaren, zigorrerantziaren, segurtasunaren edo beste edozein konsiderazio gainetik jarri izan balira, errealitatea oso bestelakoa zatekeen. Hau guztiez, zerbait badakizue ordizian. Izan ere, Juanra Aramburu eta bere familiaren bizipenak gertutik ezagutu dituzue. Pairatutako sufrikario eta egoera latza ezagutzen dituzue. Baita egoera lazgarri eta ziurgabe honek osasunean sortutako ondorioak ere. Salbuespeneko politikak gobernuak hartutako erabakien emaitza dira. Beraz, arduradun zuzenak ditu. Eta horiek bere gain hartu behar dute, beren erantzunkizuna. Aitortu beharko dute, arrazoi politikoak direla medio ezarri zitzaiela euskal deportatuei legezkanpoko zigorran kerrau. Makurtze politikorik ematen etzen bitartean, onartu egiten zutela, pertsona horien osasunaren igadura, zein horraz oinarrizko eskubideen murrizketa. Estatuek aitortu beharko dute, gatazka politikoaren baitan, beraien helburu politikotarako ezarritako muturreko zigor eta eskubide urraketak, pertsona batzuk heriotzarainoko egoerara eraman zitaketela, hotza bat eman zutela. Azken urte luzeotan, Euskal Herriko gatazka politikoaren testuinguruan gertatutako giza eskubideen urraketa larriak, 100, 1000 izan dira. Horiei guztiei, aitortza, erreparazioa eta berriro ez gertatzeko bermeak zor dizkiegu, bizikidetza oinarri duen gizarte berria eraikitzen jarraitzeko. Horregatik, beharrezkoa da, deportatuek eta haien senideek jasandako biolentziak ere, zuzenekoak eta zeharkakoak aitortzea. Beharrezkoa da, salbuespenezko neurri politikek, deportazioa kasu, eragin dituen urrakete eta egia itzaletik argira ateratzea. Baina batez ere, ezinbestekoa da, behingoz bertan bera ustea, oraindik indarrean jarraitzen duten indarkeria instituzionalaren adierazpenak. Pertsona guztien, eskubide guztiak bermatzea izan behar du abiapuntua. Inolako baldintzarik gabe. Hainbat ahotsen zuten ditugu, memoria publiko bat eraikitzeko beharraz mintzo direnak. Diotenak, gertatutakoaren oroitzapena dela ez errepikatzeko bermerik onena. Baina sektore horiek, gaurko aipagai dugun indarkeria instituzionalak eragindako urraketak saihesten dituzte. Inoiz gertatu ez baldira bezala. Deportatuei eta haien senitarteko eta lagunei bizitzeko, osasunerako edo izaera juridikoa izateko bezalako oinarrizko eskubideak urratu izan ez balitzaizkie bezala. Giza eskubideen eta giza duintasunaren balio gorenari buruzko erreferentzia ugari entzuten ditugu. Baina errolda eta estatistikak guztietatik kanpo geratzen dira salbuespenezko neurri politiken ondorioak.
Gertatutakoaren memoria ezin da ikuspegi partikular edo alderdikoiekin zerikusi handiagoa duten interesetara mugatu. Memoria, gizartean hitz batean bizitze kidetza demokratikoa garatzeko beharrezko ariketa gisa ulertuta, ezin da inola ere egokitu herri honen historia kolektiboaren zati batzuk ahazten dituen arau batzuetara. Biktima guztiek, hildakoak eta bizirik daudenak, indarkeriaren ondoriozko sufrimendu guztiek lekua izan behar dute memoriaren politika publikoetan. Baita Juanra Aranbururena ere. Deportazioaren ondorioak pairatu dituzten eta egun ere pairatzen ari diren horienak barne. Gaur, indarkeria adierazpen horri amaiera ematea eskatzen dugu. Salbuespen neurrien aplikazioarekin behingoz amaitzea eskatzen dugu. Eta aitortuak izan daitezela, hori urte luzeetan aplikatzearen ondorio guztiak. Baita horrek eragin dituen eskubide urraketa eta sufrimentu guztiak ere. Eskerrik asko.